Nik uste dut plazaz plazako bertzola izan ibiliz funtzio importante bat ez dan dugule, funtzio sozial oso importante bat eta gure ingerran parte handi bat hor dauela, baina bueno, batzuetan hortipe apur bat astraidu eta distantzi bat hartu inkluso, ze batzuetan bida bebai, norbere barruen ze gerrina eta zego dauzen jakiteko, eta, bueno, hori kontroletik gure neuke urren gurtu batzutan, ez? Bizkaiko bertsolaritza finala irabazi ostean harrapatu dugu Igor Elortza Durangarra. Urte betez gutarrak proiektuarekin parentesi bat egin ostean, inoiz izan duen bertsotarako momenturik onenean dagoela uste du. Nire burua ikusten dut, ba, batetik, bueno, uste dut bertzuek eiteko inozko gaitasun handizena ekotela, eta horrek, bueno, nire burueri satisfazina handi bat enbototzo batetik. Beste bat edik guztu ja, urte desente diela, bai neure kabuzko, zein herri-zerriko ibilerako, zein txapelketetako ibilbidien, eta horrek enbototzu, bai, bueno, patxada bat, perspektiba bat bebai gauza askotan, minokaiti berbaiti ez da ona, baina, bueno, belaunaldi osora zabaldu leikela, momenturik onenien geure aldetik datozen proposamenak eta plazaratzeko, eta, bueno, ardura bat beda erantzunkizu bat badekule sentitzen dut, enik neu personalki, eta orduen dekoten bilurre da, bilurre, bueno, ez dutena gure inertzi baten ibiltie. Bizkaiko bertsozalei buruz ere galdetu genion. Hauen aurrean eroso aritzen direla esan zigun. Ustot Bizkaiko bertsozalie dala, hori lehen esan dut, Bizkaia bertsozalie beti izen da, baina dala bertsozale bat, ez dakit, iguel, nik ustot batzuk asko dakizienak bertzuri buruz, baina euren buru ez dakit aditutzat, ez dakit pasean esan. Eta da bertsozale bat, bertzola izontzat, bai bizkaitarrontzat, bai gainontzekoentzat, esango nuke ona. Ez talako egoten bertzola dize neurtzen. Uztot esan abela elkarrezketa baten, bertzozalie orokorrien dau bertzola dizen alde. Hori leku guztietan daolan. Bertzozalie gure da bertzola dizek bera harritu daizen eta emon daitzen dekonik eta onena, ez da. Baina Bizkaiko bertsozalie egon ez ezik agertu egiten da modu horretara. Eta edo zein bertsozaio, bapateku dan momentutik hori importanti da. Bertsozalari zeken bidabie bat ezbe, baina publiko egiten da bertsozaio bat. Eta alde horretatik uste bertsozale ona dala. Finalean izarren hautsa abestiaren doinuarekin egindako bertsoaz honakoa aipatu zuen. Berrogeta mar urte badira, zabaldu zela ospera. Orduz geroztik amaika usoko etorri da erostera. Garbikaria zein jatekoa, bazkal aurreko zein ostekoa, dana aldatu etela. Oinde jenteak ona etorteko, eukiko leuke aukera, baina zer gaitik ez da etorten, hoxe da nire kaldera. Danek dinoen denda txikiak dira politak ta egokiak, baina komprak egitera guztiak maxten derrera. Izarren hautsaken aukera horien jot,
lehendik eukina ben aspaldi zamar, burure torriaten kantien tuten abiela idei, laboan berzinu entzuten, baina, bueno, oso lete sali bebanaz, lete guztot bastante, igual zein beste, bastante eukin jabela bertzolarikik be, eta hori azken baten, bertzo neurri bat da, nahiz da bariazio hainbat egon. Melodiziek itzelesko ingerra deko eta oihartzun handiziek dekoz, baina, bueno, ni guren aben horri gehitzie beste bai herriman joku, ba, bueno, berez estetiko eta belarrezentzako der hori, baina baike erritmo aldetik apurketa horrek eta joko horrek eukesena. Eta, bueno, egiz izan apurtsua kosta hon jate, ze horri biligara biletan unaik beste lagun bigaz, bete aipatzen dugu zenak, bainat Gazterorrotia eta unai esturo, ja, honezkero, famosuek. Baina, bueno, egiz eda kasu honetan, ze aurreko Euskal Herrikoen adibidez, Josu Zabalari eskatu gontzo zen, metrika jakin batekin, berak melodizik egiteko. Baina, kasu honetan euren laguntzari barik ezingo nabenein, ze hasi eran, Luziago esan, asko gezazti moen, ondino Luziago, ba, bai, hasieran Luziago esan, bukaeri etzan sortzi-sortzi esan, amar-amar sortzigaz amaitzen aben, beste olako tarte bat eguen erdixen, doinuek berak lagoan zerien badekona, eta bueno, horri bile ginen, ba, irula bastetan, kendio zu hau, ipino zu besti, holan hobeto da, oin bukaeran melodizik gora barik eizu bera, eta holan ibili ginen, da, bueno, Romoko semifinala baino pare bat aste harina hui aleo ginen esatera, bueno, holan txik, pentsetan dugu, pentsetan dut, ja, holan, ja, neiku dala, lagunok, eskerrik asko.